gezk egiten lan hori, ez? Hori gero kontrastatuko dugu, hasiera ebaluazioa egiteko horrelako horritxoa jartzen dugu, eta gero hemen ja dira, pues, material gehigarriak, ez? Ba, hainbat jarduera eta proba egiteko, ba, izaten diren materiala osagarriak. Bai, ba, balizak ere hor dituzue, eta bueno, azkenean bukatzen dugu, lehen esan dugu, lehen ikusi duzuen berniarekin, eta igual, aipatuko dugu, ba, bakarkako eremu horretan, akuratu ditugula, ba, unia didaktikoak iristaketana, patinena. Gero dago, bai gozoren hasiagarren mailan, atletismo eta egoera fizikoa lotzen duen unia didaktiko bat, eta hor, pixka bilatzen dena da, ba, ikasleei azpimarratzea ariketa fizikoa maiztasunez eta bere eguneroko ohituretan txertatzearen garrantzia, eta atletismoarekin lotuta dago, ba, bakarkako eremu horretan, eta hor, pixka eta aldarrikatuko dena da, ba, berain aldetiken konpromisoa eta esfortzu bat egon behar dula etengabe hobetzen joateko beraien emaitzetan. Lankidetzako eremuan baditugu, ba, hau edenak justu zan egindakoa dira, Lasarteko berritzegunean, azken dakota ipuin motorra alde batetikan, gero antzarra jolasa, ba, antzarra jolasa da, ba, dado handi batekin, ba, oka, bai, ba, horrelako baina egokitu, ba. Bai, eta orduan, kasilla bakoitzan, ba, ikasleak egingo lukete, ba, ekintza motor bat egiteko, bai? Baina, lankidetzan, talde osoak helburu berniaren lorpenean. Eta gero, arontzonen puzlea, ba, hori, ba, elkarlaneko egitura bezala erabiltzen da ere, eta hor ere, badaude jarduera motorrak lantzeko. Eta gero, taldeko kirol bezala edo, ba, aukera dutu dira, nahi eta, ba, ohikoenak eta praktika aldetikan behintzat, betiko futbola, saskibola eta eskubaloia bizkiet oso oskura dituztela eta eskola kirola nigel hortaz abuzatu egiten dela, ba orduan bizkiat bilatu ditugu beste batzuk, beste kirol batzuk, ba, zaitasun edo behintzat gutxiago ezagutzen dituztenak eta trebetasun edo abilezin maila horretan behintzat hain diferentzi nabarmenenak egon goz direnak. Eta horretarako ba, hartzi kirola eta kolbola ere helburu horrekin sortua dira eta horiek ere txertatu dira. Gorputzera azpenean, bai laugarren mailan eta bai bosgarren mailan, ba, jarduerak dira, ba, jarduerak soltuak, ez dago bukaeran proiektu bat dena biltzen dituna, baina seigarren mailan hori nahi izan dugu ja bukatu, ba, egin duguna da proiektu bat, ba, pixkat antzerkian gidoi bat, eta gidoi horretan ba, bai lantzen direla balioak, bai eskidetza eta bakoitzaren errespetua eta kirolaren implikazioa bai neska eta mutien aldetikan, gurasoen rola, irakasleen rola, badaude hor hainbat eduki nahi eta sartutakoak, eta gero noski, ba, gorputzarekin antzestu egin behar dute, gorputza ezpenaz baleatu behar dira, eta bai dantza, bai koreografiak eta sortzen dituzte, eta hori jendearen aurrean ematen dute emanaldia, eta horre pixka bizten du proiektu osoa. Bat baten aurkako ekintza dominioan, ba, euskal pilota daukagu bat eta bi, eta gero seigarren mailan aukeratu du bat mintona. Adibidez, pilotan kasuen, egon da hor koordinaketa bat, bat eta gero bi, ba, bueno, horre koordinaben bier, zega. Ondo lo dongo zan, lehenengo zikloan be, pelota lantzea maiaren baten. Ze laugarren maia ez da aztapen bat, ja, horreti zerbait landuta azten die, hori alako hemen gorrelea die. Lehenengo bat, bi hirugarren maian, bai da, badukatela ja maia bat. Non laugarren handa jarraipena eta bosgarren nian ja, sakontzea. Eta gero bukatzeko, ziurgabetasun inguruneko ekintzetan, alde batetik gendalkoa, unidea didaktikoak, mendiko bizikletarena, beste bat horretzen lasterketana ikusi duguna eta beste kirol eskaladakoa. Hemen ere, iguela, aipatu behar dena da, askotan, imaginazioari eman beharko diogula. Hau da, segurazki eskolak ez digu eskainiko izugarrizko instalazioa eta hemen kristo rokodromo bat edo orientazioa egiteko ez dakiz zer. Eskatuko du, gure aldetik aldaketa eta segurazki ba, ipurdia mobitzea. Adibidez, ni neu eskalada emateko saio batean ematen ditu rokodromora. Baina jarduera guztiak egiteko, ba, topatu dut arresi bat, arresi hortan bukaren jarri hiru engantxe, hiru kimiko, hiru parabolt, eta handi soka pasatu, eta azkenean eskolak egin du inbertsio bat, bai soka eta arrenzak erosten, eta oin behintzat urtero praktika hori egiteko, eta unidade artikoa aurre eramateko errealitate bada. Zer, klaro, hartuko duzu igual unidade artikoa eskaladako eta zango duzu, uff, hau ezin da. Ba, gogoratu lehen laia esan duna, sinistea da benetan posible dela. Bai, ez dakit mezua jasotzen den, baina bueno. Zer, askotan ni uste dugu aldetik eskatuko dula hori. Ba, bai, ikastetxean ere nahi izaten diate. Ezin duzu ikastetxetik kanpora atera, o eta bost ikasle egin zu bakarri. Baina, bueno, araua
beti oztopa ikusiko ditugu. Eta bueno, aipatu, momentuz gure lana hemen bukatzen dela, urrengo ikasturterako berriro beste lantalde berri bat sortu dela. Sei. Bueno, sei pertsona daude onartuak, bi erreserban daude, berez ere 8ko talde bada. Ikusiko dugu aberzen olako prozesua egiten duten eta beintzat gure aldetiken, hori, ba, koordinazioa eta egin arte egin dugun guztia, ba, beraien eskura jarriko dugu eta urrengo ikasturtean ja espero dugun benetan ona etorri eta ja aurkezten dugun lehen hezkuntzako programazio osoa beintzat eredu bat hor mai gainean jartzea denon eskura. Hori izango da beintzat gure eginkizuna eta ja urrengo ikasturtean ja izango dira 10 urte hasi ginela lan honekin da beintzat ospatzeko moduko helburu bat izango litzateke. Ta kontua da guri kostagakun asko arrank hemen ikusten mozue ja formatu eginda da dau. Bateratute daudena. Orduan hori eginda da dau. Eta horko adierazle irizpide eta horre gauza asko beti errepikatzen di, eh? Orduan gauzia aukerak eta un batein eta horrekin aurrera eta listo, gero egongo da hizkuntzaldeko batar kaguri. Iztegia, horrekin ez dakizu zenbat buelta eta zenbat energia, baina hori behia asko aurrera tute dau eta hemen dago ja oinarri bat eta tutoreak ere printzipioz berdinak izango dienez, ba bueno, claro, sortzi izen biharri zei izen da, ez da unai izako posiblea da igual zer zer ez bukatzie, baina bueno, gero bilduko gara, eta berre eure PC aurrelitzi daukien, eta aurretik egondako 36 unitate horietatik, badau oinarri bat bebai, adibidez, ipuin motorrak lehen ziklorako egoki batzuk badauz bebai, eta bueno, ba, ez da git. Kristo lan izen da, baina berazgarria bebai, asko ikasi gugu, eta gero ikusti, ja, ba, 18 unitate holan, marrazkiekin, iraletik oso ondo balaureu dabe, eta eskuntzatik garrantzi egon dabe, ze argazkilari bati ordaintzeko eure jarri dabe, dirua. Orduan, ba, bueno, hortik eta kontue, ze dimensio edo ze garrantzi duken honek. Baita, gero, igual bukatzeko, polita izango lezteke, eta politaz aparte, nik uste dute oso eraginkorra, hemen diseinatu diren, 18 unitate didaktiko hauek, ba, bai Bizkaia, bai Araba, bai Gipuzkoan hainbat ikastetxe zaretxo bat egin guai nuke eta konpromiso bat egon balitz praktikara eramateko unitate didaktiko hauek kontraste lan bat egin eta benetan ba, material hori hobetu, aldatu, egokitu ikusiko genuke ez, baina ni uste dut hori interesgarra eta hori falta da ondik egiteko. Bai? Ba, ja, aldaketak horrela publikatuko direla, momentuz dauden bezala, baina bueno, ba, gure material batzuk bintzat hobetzen joateko eta ba, horretarako interesgarra izango litzateke. Orduan, bueno, jarriko gara harremanetan bai jendearekin, dozoaren bidez, edo mintegi ezberdina bakoitzaren bidez, eta egon gara elkarrekin. Dalaiak esan da emogon, gorputu eskuntzako irakasle izeti txoio bada, etxe gainera, holako, programa zinorik, ez da beste ikasgai baten bez? Eta, sin mas.